Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Laidako kanpina ez arratzeko aukerak aztertzen ari da Ibarrangeluko udala. Jarduera ekonomikoa, lanpostuak eta eskaintza turistiko iraunkorra mantendu gura ditu. 2010ean kanpina eraisteko agindua eman zuen Espainiako Auzitegi Gorenak itsas eremuetan eraikinik onartzen ez dela argudiatuta. Laidako arketa kanpina mantentzeko lan egingo duela esan du Ibarrangeluko udalak. 2010 urtean, berau eraisteko agindua eman zuen Espainiako Auzitegi Gorenak itsas eremuetan eraikinik onartzen ez dela eta ingurua leheneratu egin behar dela argudiatuta. Sententzia horrek, baina zentzurik ez duela dio Ibarrangeluko udalak, ingurua leheneratzea ezinezkoa baita. Gainera, gogoratu du, Espainiako gobernua bera izan zela lur horiei paduraren izaera kendu ziena. Horregatik, sententzia bete behar den arren, ekokanpina eraiki daitekela uste du Ibarrangeluko udalak, eta hori da egin duen proposamena. Kosta mugapeak ere proiektu bat aurkeztu du, baina aparkalekuak, mailak eta aulkiak baino ez ditu jasotzen. Hala, proiektu horrekin ez dago ados udala. Dioenez, lanpostuak galduko lirateke, eta ez herriari, ez da herritarrei ere ez lieke onurarik ekarriko. Manu Leginetxe kazetari arratzuarra hilda 72 urterekin. Guadalajaran bizi izan da azken urteetan, Madrilen eman diote azken agurra. Gerrako berri emailea izan zen, Kolpisa eta Fax Press albiste agentzien sortzailea, bidaiaria eta idazlea. 72 urterekin hilda Manu Leginetxe, Madrilen. 20. mendeko gertaera historiko ugariren lekuko, gatazka ugari bizi eta kontatu izan ditu. Iran, Algeria, India, Pakistan, Vietnam, Korea, Libano, Afganistan eta Nikaraguakoa, besteak beste. Bakearen eta berradizkidetzaren aldeko Gernika sarietarako hautagaitzak aurkezteko epea zabaldu du udalak. Urtero legez, bi izango dira Gernikako bombardaketaren urteurrenean emango dituzten bakearen eta berradizkidetzaren aldeko Gernika sariak. Aitorpenetako batek bakearen alde lanean diharduen edo aritu den pertsona anonimoen eginkizuna sarituko du. Besteak, ordea, liderrak, pertsona ezagunak edota erakunde garrantzitsuak sarituko ditu. Sari horiek gatazkak konpontzen ahalegin du eta etorkizunari begirako berradizkidetze prozeduretako oinarriak jartzeagatik nabarmendu direnen lana aitortzea dute helburu. Proposamenak Gernika Lumoko udaletzean aurkeztu behar dira eta urtarrilaren 28 izango da horretarako azken eguna. Eta Pasilekuko eskole izenera bilera eman erabakitzeko parte hartze prozesua martxan da. Otsailean izango dira lehengo bilerak diagnostikoa egiteko. Pasealekuaren etorkizunari buruz hitz egiten hasi baino lehen, pasealekua bera zer izan den zehaztuko dute iraganari begirada bat botata. Hala finkatuko dituzte pasealekuaren etorkizunerako abiapuntuak. Beraz, diagnostikoa da otsailean egingo dutena. Ostean, martxoan batuko dituzte proposamenak bigarren fase batean. Hirugarren faseari aldiz apirilean ekingo diote eta ondorioak bilduko dituzte parte hartzaileek. Egitasmoak bide berria zabaldu gura du orain artekoa aintzat hartuta. Era berean, zubiak eraiki eta instituzio, eragile, talde eta herritarrak batuko dituen topalekua sortu nahi du. Bermeo gizonezko bat atxilotu du ertzaintzak kalean emakume bati erasotzeagatik. Ura atxilotzera joan ziren ertzainak ere erasotu omen zituen. Emakumezkoa ospitalera eroan behar izan zuten. Eta kirolean Martitzenaz geroztik etxean da Txomin Arana. Dakarrean marka historikoa lortuta pozik da ereinarra. Zapatuan harrera egingo diote bere herrian. Martitzen arratsaldean heldu zen Txomin Arana loiura eta aireportuan bertan harrera egin zioten hainbat lagun eta senidek. Dakar proba amaitu duen lehen moto gidari bizkaitarra da Ereñokoa eta marka onak lortu ditu gainera. Sailkapen orokorrean 56. postuan amaitu du. Dakar lasterketan Euskal Herritar batek inoiz lortu duen onenean. Lasterketa uste bezain gogorra izan dela esan du ereinarrak, baina gozatu egin duela. Motorrarekin arazoak izan ditu zeinbait etapetan, motorretik ere erori egin zen azken aurreko etapan. Momentu latzak pasatu dituela dio Aranak. Hala ere, bizi izan duen esperientzia oso aberasgarria izan dela aitortu du, eta asko ikasi duela. Zapatuan, harrera egingo diote Ereñon, ordu batetan. Ostean, Aritaberri jatetxean bazkalduko dute.
Eta Argentinako San Luis Turrean da Beñat Intxausti musikako txirrindularia. Osasun arazoak izan arren, ez da erretiratu lasterketatik. Gastroenteristiza jota, baina bere onena emateko prest da Beñat Intxausti txirrindulari musikarra. Argentinan da Movistar Teameko txirrindularia San Luis Turra lehiatzen. Hilaren 19an hasi zen lasterketa eta 26an izango du azken etapa. Bermeoko udal liburutegiak kontuleku tailerra egingo du 3 eta 6 urte bitarteko umeekin. Horregaz, irakurzaletasuna bultzatu gura du umeengan. Otsailetik apirilera egingo dituzte tailerrak. Eta gogoratu asteburuan San Polikarpo jaiak ospatuko dituztela Gautegi Sarteagan Zapatutik Domekara. Gure partetik besterik ez, gogoratu astean zehar busturialdea.hitza.info atarian izango duzuela edizio jarraitua. Besterik barik, ondo izan.